Eskerrak emain nahi dizkiet lau alderdi hauei egin zuten autuagatik. Oso autu garrantzitsua izan zelako herri honentzat. Herri honetan momentu politiko zail eta zaildu batean autu bat egin zutelako eta herri honi eman ziotelako esperantza eta eman ziotelako alternatiba izateko gaitasuna dugula sinisteko aukera. Iruñean hasi genuen prozesu hau, alderdiek egin zuten beraien nolabaiteko boterearen edo soberaniaren banaketarekin eta ekainean amaituko den prozesu batean murgilduta gaude. Eta zentzu horretan gaurko eguna ere egun oso garrantzitsua da. Ospakizun egunetan gaudela esango nuke neurri batean. Baina ospakizun egunetan ere batzutan botoia erori egiten da momenturik okerrenean eta botoia josi behar da berriro. Eta zergatik esaten dudan hau, ba egunotan gauza asko esan dizkidatelako, galdetu dizkidatelako, gauza asko iradoki dizkidatelako, entzun ditudalako eta irakurri ditudalako. Politikaz, traizioaz, antolaketaz, egoaz, atxerik gabeko egoaz, gauza asko entzun ditudalako. Esan dudan bezala ospakizunak ez dira perfektuak, baina ez ahaztu, etzazu ahaztu, kasu honetan askok zatitu egin nahi gaituztela. Etzaiela interesatzen Euskal Herria Bildu indartsu bat. Euskal Herria Bildu lehen aldian nahi dutelna. Eta horregatik zatiketarako bidea ereiten dutela behin eta berriro. Eta ez gara Euskal Herria Bildun gaudenak, eta ez gara Euskal Herria Bilduren barnean hausnarketa egiten dugunak, eta ez gara Euskal Herria Bilduren barruan eztabaida egiten dugunak. Euskal Herria Bilduren barruan gaur, bihar, beti izango da eztabaida, izango da hausnarketa eta izango da adostasunerako eta desadostasunerako tokia. Eta Euskal Herria Bildu lehen bezala orain ere eta gero izango da akordioetarako tokia. Herri hau merezi duen askatasunera eramateko akordioetarako tokia. Hori eukizazue argi eta ez gaitzatela nahasi momentu bakar batean ere. Eta egoaz hitz egiten digutenean, nola ez dugu ba egorik izango, herri honen askatasuna nahi balin badugu. Nola ez dugu egorik izango, herri honetan etxi ez badugu. Nola ez dugu egorik izango, gure gurasoek, gure aitonamonek etxi ez bazuten eta herri hau dagon toki honetara ekarri baldin badute. Ego horri, atxe bat erantziko diogu aurrean, eta egal egiteko moduko Euskal Herria Bildu antolatuko dugu. Askatasun erantz, egan egiteko moduko Euskal Herria Bildu da antolatuko duguna. Eta horretan ari gara, baina ez gaitzatela beste ezertan nahastu. Aurreko batean esan nuen, Euskal Herria Bildun aurkitu dudana, batez ere eztabaida, batez ere laguntasuna, batez ere gauzak egiteko modu bat aurkitu dudala. Eta aurkitu dudana izan dela, Euskal Herrian sinesten duzuen, dugun, emakume eta gizon talde bat. Hori lehenesten dugun emakume eta gizon talde bat dela Euskal Herria Bildun aurkitu duen dana. Librea izan nahi duen herri baten alde lan egin nahi duen emakume eta gizon taldea. Herri euskalduna, hemengo gizon emakumeak modu duinean bizi daitezen, bizi baldintzak izango dituen herri baten alde lan egingo dugun emakume eta gizonak gara. Euskal Herri feminista nahi dugun emakume eta gizonak gara. Eredu energetiko berri bat nahi dugun emakume eta gizonak. Ingurumena zainduko dugunak hasera-haseratik, gure historia, gure kultura eta gure hizkuntzaz harro gauden gizon emakumeak gara. Eta hori baliatuko dugu eta hori da aurrera eramango duguna. Hogeita hamar segundu eskasean gauza asko esan ditut zer nahi dugun herri honetarako, baina lortuko dugun gauza bat izango da, elkarlanean aritzen bagara eta ez palin badugu etxitzen, orain arte gure aurrekoek etxi ez duten bezala. Kartzela, mina, tortura eta zigorra pairatu duten arren, etxi ez duten bezala. Guk ere ez dugu etxiko. Momentu ilusionagarri batean dago Euskal Herria, eta guk Euskal Herria Bilduk ilusioa handiagoa jarriko diogu, hain zuzen ere Euskal Herria libre baten aldeko autua posible dala esango dugulako. Gaurko honetan urrats garrantzitsu bat eman beharra daukagu, besteak beste orain tokatzen zaiguna delako, gauden edozein tokitan Euskal Herria Bildu hemendik aurrera zer izango dan kontatzea. Eta askotan esan izan dudan bezala kontatu behar dugu leku guztietan, kalean, sozietatean, pelukerian,
ikastetxean, eskolan, unibertsitatean, lagun artean, tabernan eta edozein tokitan kontatu behar dugu Euskal Herria bildu, zer izango den. Eta horretarako behar ditugu nolabaiteko hildo batzuk eta nola kontatu Euskal Herria bildu zer den jakiteko modu batzuk. Horregatik, lehenik eta behin berehala Jasone etorriko da onera, nerekin batera, hain zuzen ere, alako momentu bereziak bizi izan dituen Jasone, berak ere nik bezala eskuzabaltasun handia igarri duen Jasone Agirre izango da, hemen hain zuzen ere Euskal Herria bildu den etorkizunaz arituko dena. Ondoren etorriko dira Bakartxo Ruiz eta Oskar Matute, eta Bakartxo Ruizek eta Oskar Matutek azken urteotako Euskal Herria bilduren historia kontatuko digute labur. Gari Mujikak dokumentu politikoaren azalpena egingo digu. Eta ondoren Einder Imazek barne araudia eta txostenaren azalpena egingo du. Hori guztiaren, horren guztiaren ondoren, zuek guztiak izango duzue, bai galderak egiteko eta bai eztabaidarako tartea. Eta gaurko hau amaitzeko, Arnaldo Otegi izango da gurekin. Esaten dizuedan bezala, lanean hasteko unea dugu, lan egin beharko dugu herri, auzo, kale bakoitzean Euskal Herria bildu zer den ongi esplikatzeko. Eta sarritan ez digute utziko esplikatzen. Baina oso determinazioa handiz, erabakimen handiz lortu behar dugu hau egitea. Hauteskunde kanpainan, areatzako ekitaldian, Joxeaz Urmendiren hitz batzuk erabili nituen nire lehenengo mitina zen ura amaitzeko. Eta Joxeaz Urmendiren hitz haiek zioten gurea askatasuna da. Gurea askatasuna da, eta gaur ausartuko naiz esatera, askatasuna geurea dela. Askatasuna geurea dela lan egiten baldin badugu, eta badakit horretarako gogoa eta erabakimena dugula Euskal Herria bildu osatzen dugun emakume eta gizon guztiak. Gu gara herri honen esperantza. Gu gara herri honen alternatiba bakarra. Herri honetan benetan sinisten dugun bakarrak. Beraz, hasteko eta ongi hasteko, eta Jasone ona etorri baino lehen, gora Euskal Herria librea.